eskula amarrian egiten die, eta aste bihuntan egiten die Liginaga eta Hauze. Eta gio bakantzen denboran egin da Pagola eta Añarbe. Bai, lagani bo ikusiko espero gaztek egin dela hortzen bai. Gio gotan bai hor gaztik haitu gardutzak. Ordinarben gazte sumait jesdutzak, me jente beharko dira ursiatzen, eta handi bi kartial baitea bai. Bi edo hiu? Etxebarre ausaian egiten dutenak ez di egin gehi aurten. Etxebarre desantzu, hoi asko dianik nesken egin zuen. Arramaiatzaren emeretzutik ustailaren 25 Sibioko botzain etxez etxe kampaina. Irratiain laguntzaileak zien etxetik iganen dia, egin ezazie batzarri huna. Sibioko botza. Hitzabil eta heda.